Euskal Herriak herri honek eta bertan eraiki diren adostasun instituzional, politiko, sindikal eta sozialek eta baita ere presio sozialak eta egindako mobilizazioek aurrera pausoak lortu dituzte presioen eskubideen defentsan, Euskal Herriratzea lortu da, lehen graduarekin amaitzea bukatu da. Baina oraindik ere ikusten ari gara presioen etxeratze bidean oztopoak ugari direla. Horregatik gehiengo sindikalak mobilizaziora jo du berriro ere eta gaur kalera atera gara. Edozen kasutan, salbuespenezko neurriekin bukatzea eskatzen dugu eta konbentzituak gaude, bai presoak beraiek egiten ari diren bideari esker eta baita ere presio sozialari eta mobilizazio sozialari esker berandu baino lehen guztiak etxera ekartzea lortuko dugula. Sistematikoki, kartzeletako tratamentu, junta de tratamentukoak informeak eman esatea, irugarren gradura pasara daitezkela, baino, gero, Polizia Nazionaleko Fiskalak sistematikoki denak errekurretzen ditu, eta ikusten ari gara, segun zerbait egiten erortzen den, gaia, berriro presoak kartzelara botatzen dira. Ikusten dugu, mobilizazio bidea lagundu dula azken urtetako aurrera pausoak ematen, eta bide honetan. Thank you.